Azterketaz beteriko 3 hilabete aurretik, denak gaindituta gidari onaren titulua eskuan. Eusko Jaurlaritzak bihar hasi eta urte amaiera bitartean trafiko arauak betetzeko kurtsoa hasiko du. Zedan ez drogatu ezin da cinturón gabe edo, ezin da hacer el hostia, no? Teorian ikasitakoa praktikan jartzen dugun kontrolatzeko lehen gaia nekearena, zama eta bidaiariak daramatzaten garraio gidariek deskantsu orduak betetzen dituzten neurtuko dute. Hurrengo astean abiadura kontrolak izango dira, oraindik ere gehiegizko abiadura da istripu gehien sortzen dituen arrazoia. Horretarako radar mugikorrak jarriko dituzte erkidegoko errepideetan. Azaroa amaieran volantean mugikorrik edo GPS nabigatzaileen erabilera okerrik egiten ez dela ziurtatzeko zaintzak egingo dituzte. Eta azkenik, Gabonekin batera, alkohol eta droga kontrolak abiatuko dituzte. Gidatzerakoan gero eta gutxiago edaten dugun arren, aurreko urtean, gidarien 100%ik positibo eman zuten droga kontsumoan. Kontrolak hirietara ere helduko dira, gidariek segurtasun ualik gabe gidatzea eta oinezkoek gorriz gurutzatzea dira arau austerik ohikoenak. Normalean alboetara ikusten dut eta inork ez badatoz gorriz batzutan, baina Kanpainak errepidean segurtasuna handitzea du xede, naiz eta oraindik batzuk bereari eutsi.